Hanifa. Venga. Arin, Urdina bakarrik. Amaitzen dugunean, badakizu zer galdetu behar dugun, ezta? Bai. Esan. Ados zaudete. Niri ez, aiei. Ados zaudete. Ez? Nor ez dago ados? Ni bai. Nik ez. Nor ez dagoen ados galdetu dut? Nik ez. Zu ez zaude ados handi? Zer gaitik? Bai. Zein sartuko zenuke ba? Danoko izarrita ikusteko, Sartun eta galdetu? Ados zaudete. Oi, oi, oi. Manuel, zer gaitik ez zaude orain ados? Hanifa izarri mesedez. Zu bai izarri. Zer ba? Txikiak erdiren piezak eta urdina handiak piezak. Zeintzuk sartu behar ditugu? Handiak urdinak. Handiak eta urdinak. Eta handik zer sartu du? Txikiak. Txikia. Konturatu zara handi? Gertu ados. Laukizu zen hau zelako tamainakoa da? Handi, zuk sartu duzun pieza urdina ze tamainakoa da? Azarra zaude? Barkatu. Txikiak, ezta? Konturatu zara? Ez da zer gertatzen? Bai? Ederto! Venga, beste bat! Tatzan, tatzan!